App bat garatu baduzu, edo app bat garatzeko ideia bat baduzu, partikular edo enpresa gisa, hau interesatuko zaizu. Bizkaia App lehiaketak 10.000 euroko saria eta ondoren garatzeko laguntza emango dio app onenari. Eta 2.000 euro emango dizkio 4 kategorietako irabazle bakoitzari. Horregatik, ezinbestekoa da zure aplikazioa app horietakoren batekin lotuta egotea. Zure appa 50 urtetik gorako pertsonekin lotuta badago, Silver Economy kategorian aurkez dezakezu. Gaur egun, milioika datu sortzen dira. Zure ideia horien interpretazioaren ingurukoa bada, zure aplikazioa Data Intelligence kategorian jasoko duzu. Energia eta energiaren erabilerak aukera handiak ditu gizartearentzat eta jakina zuretzat. Energiari buruzko app bat duzu buruan? Manufaktura aurreratua produkzio prozesuak iraultzen ari da teknologiari esker. Aurrerapen handi horren parte izan nahi alzenuke. Enpresa bat edo partikular bat bazara, amaitutako proiektu bat baduzu edo proiektu bat lantzen ari bazara, hemen dago Bizkaia App zuretzat. Bisitatu gure web orria eta eman izena ekainaren 30 arte. Bizkaia App, zure ideiek saria dute.